guztiok eta ongi etorri! Eski aurrekoan izan ataunera joan izen, bisitan, badakizu famatuak, gauza asko bertan, Aitzol Barandiaran, gure lankide izan dago beste bertan jaioa. Gemi Elbe, bai? Baita ere, Barandiaran handia, hori da, ataungo talogileak oso famatuak, antxitze duen postutxo bat jarrita, eta esan gerturatuko naiz. Onak ezagunak, bai? Oso onak, eta esan zidaten, zer nahi duzu, eta esan nuen, talo bero bat! Hori esan nahi duen, azteko eta behin. Garazi eta Roke, ez du ezer moduz? Ondo. Nahi dut, pixka platoa girotzeko, batek eaztakizia itzakia asmatu, ez da? Zeskatu nuen? Talo bero bat. Zora garri, zuek bestela ondo, ez da? Hirugarren saioa gurean, 708 euro lortu dituzue, horrekin eros daitezke taloak. Lau bat? Ez da duen zanorke hori eregia da. Ez, bidaitxoren bat aipatzen zuen Garazik, kapritxoen artean, ez furgoneta? Furgoneta. Forretako... Bai, furgonetarako, ekipaziorako zerbait. Zeu zertzu. Rokek ze kapritxo luke? Nik esan aden sofa bat, baina, bueno, ez da, afari bategaz konformatu. Bueno, erosiko dugu sofa bat, eta gero furgonetan sartu, eta horrela biek irabazi. Animo eta zorte honek bikote. Eskerrik asko. Bigarren saioa Iratitan agorentzat, Gabon, neskak, ze moduz? Ondo. Bueno, Irati, esan dugu, ikaskideak, zaretela. Non zabiltzia ikasten? Donostin. Donostian, hau eta hortzen higienea. Hori da. Zemat denpora da? 2 urte. 2 urte. Oso ondo, hau oso interesgarria, aurreko egunin besan genuelako, baina nagore denetarik ikasiko da hemen bebai, ez da? Apurtxu bet medikuntzatik bebai eta apurtxu bete... Bai, denetatik ikastea hor. Eta gero bio gaina ikasten jarraitu nahi dugu, orduan ba... Ai, ze ondo. Etxetik zer moduz ikusten dituzue zuen hortzak eta? Oso ondo. Bai, nola bestela, ez da? Irati nagore eta zer ikasten jarraitu nahi zuen gero? Nik odontologia. Anik enfermeria. Oso ondo. Erizain. Hau paneskak, Ongi etorri momentuz, dirurik ez, baina bigarren saioa eurentzat. Alaitz eta Donibane, bikote berri bat gurean. Ongi etorri. Eskerrik asko. Zuek ze izan nahi duzue onditan? Goia onditu gea. Bai, ez da? Gazte. Gazte izan nahi duzue onditan, ez da filosofia makala. Lankideak baitzarete zuek? Bai. Konta iguzu Alaitz, zertan aritzen zareten, on? Bueno, gu haurtzara ikastolan aitzen gea lanian, eta, bueno, ni eskolaz kanpoko ekitzetan aitzen naiz. Aha. Ni gorputz hezkuntzako irakasle. Ados, soinketako irakaslea bata eta besteak klasea bukautakoa. Biak ere nahiko irakaslei tentagarria dituzue, Nahiko gauza bada historia irakasten jardutea, han Garazi eta Roke bezala xe, astunxea guan alabait. Zuena beste harintasun batekin. Ondo gustora aritzen zarete lanean? Oso gustora. Gainontzean, Alaitz gitar jole oso fina? Bueno, ez, oso fina ez. Gitar jolea? Bueno, autodidakta. Bueno, handienak ere horrela hasi ziren, garai batean mintzat. Eta Donibane berriz, bertxozalea, itxasoa ere maite omen duzu? Bai. Bertxoa eta itxasoa. Bai. Zortziko txikian, botako zenuke zerbait orain? Oaintxe bertan ez. Bueno, lasai, pensatuta ingo dugu zerbait. Zorte hon bikote, animo. Ongi etorri, bikote! Eta deitu guztiei, miluze astera doa! Ze txalo onak ditugun, gure publikoa gaur Barakaldotitator, Minas Instituto hau batzuek! Bikain! Gainera, oso gatorra dira, bakizu gazte jendea, batxilergo bat, erakuste izkiate eurren arteko horrela saludo 8 modernoak eta begira ikasi dut esaterako, ea ondo hori naizen, Bat horrela, bihotza, zagik zer ematen duan, eta bestea horrela, horrela. Dori zerrak, zehazki? Ez zagit. Gazte jendea jazki, bakizu, Bilatza ulertu, hau zer da zehazki? Ze esan nahi du horrek? Bueno, bere egin ezakit, Badeak, osatuko ditugu, Garazi Roke, badaukan izaletasuna benetan, Lekuren baten egon, eta famaturen baten etxie museo edo bada, sartu, ikusi. Bazarete? Holan zaliek? Etxeren baten egon edo famaturen batena? Ez dut uste. Bidaietan edo? Moneten etzien egon. Bueno, bitu zederra. Jokua hori da. Momentu honetan, zuentzateko egokitu dena, nordue, maire. Roke hartu leku mesedez. Etxe bizitza, ikonikoak alde baten, eta horretan bizi izan ziren, pertsonak, bestien, guazen, neupara. Neverland. Jesus, Michael Jackson. Oi? Graceland. Elvis Presley. Bai.
Finka Vigia. Finka, Vigia, Frida Kahlo. Ez? Ez. Etxe Urdina. Etxe Urdina, Frida Kahlo. Hori bai. Greenway House. Greenway House, Agatha Christie. Zora garri. Twin Palms. Ernest Hemingway. Ez? Hartu lekue. Talde baten. Baina taula osorik osatzekotan, gertu ibili gara, Graceland Elvis Presleyren etxea, estatu batuetan, etxe zuriaren ondotik gehien bisitatzen den leku hau, Hildakoen artien diru gehien biltzen duena izaten jarraitzen du. Bestak beste Gracelanden bizitengatik. Erregea. Neverlanden bizi zen Michael Jackson, Neverland Peter Panen unibertsioaren izena zen, eta ala jarri zion berak ere etxeari. Etxe urdinean Frida Kahlo, Mexiko hirian, bisita daiteken leku hau ere, Greenway House, Agatha Christieren udako oporretarako edo etxea zen, eta amaieran Finka Vigia, hau Ernest Hemingwayk Habanan zuen etxea, Twin Palms, Frank Sinatrak eraikitakoa edo berak eraikitzera egindutakoa. Lau zuzen erantzun da 40 puntu! Uale, idazki! Nik Frida Kahlona oraindik ikusteko Koiakanen, Bai. etxe urdina eta Hemingwayena. Baina, Irakurri du novela bat osona, Alejandro Padurana, Hemingway eta etxe horretan kokatuta banan. horitzak bere Oso idea. polita. Nik esan behar dizun, zuk Bermion eta nik Tolosan, jarrezak egula bizitatu, gure etxeak, ez da? Bueno, Ez. Ba, ametik lareun urtera, igual. Segulako balio izango dute. Bai, irati nagore, parekin azteko unea zuentzape, musikazaliek, irati? Pixka bai. Zentzutezu, etxienetan, edo kaskuetan? Trikitisa pixka eta euskarako Oso ondo. musika eta hola. Nagorezuk, zentzutezu? Baitare, antzeko gustu dauke biok. Oso ondo, nordu maira? Ni, Nagore hartu lekue, musika taldeak, alde baten, eta euren abestietan aipatzen dituzten herriak bestien. Ia lotura egokiak egite ditugu, guazten denpara. Lekeitio, Piperrak. Ez, Itziar, Untza. ondo, Maule, Alaitz eta Maider. Barain, Fermin Muguruza. hiru akats. Lekeitio, Fermin Muguruza. Lau akats. Zorri nagore. Lastima. Barainain. Osorik irakurri barba itzen, eta trikitizalea zuek, Alaitz eta Maiderren kantu baten izena da, kale gira bat, hau letrarik ez duen berazetzen erratzen ere akaso, Baldor bat, Amanitor Lertxundi. Baldor bat, zarantzari gabe, oso ezaguna Sartaguda. Gora Sartaguda, gora Sartaguda, abesten baitzuen Piperrakek, Lekeitio, Mikel Urdangarinen abendua kantuan agertzen da, Itziar eta Untza ondo lotu dituzue, inondik inoare kantuan, eta Maule, da Fermin Muguruzak eki eder izeneko kantuan aipatzen duena, eta guk orain abestuko dugu, ze punturik ez dago, Bestelako zeregin batzutan jarriko ditugu Alaitz eta Donibane pareak osatzen bai, baina kontu ezberdinekin. Nordu maira? Ni. Hala, itzartu leku mesedez. Kirol talden maskotekin egingo dugu jolas. Donibane ez dakitz bazaran, jarraitzaile, talderen batena edo? Bueno, Zoinketako iragazlea? kirolak bai, baina Kirola bai. espektakuluan munduan. Ia ze gertatzen den, maskota hauek, ze taldetakoak, diren, lotu beharko dugu. Guazten, denpara. Txurdin. Erreala. Boi. Oso ondo. Armi. Abiron. Baione. Babazorro. Alabez. Oso ondo. Potxoka. Abiron, Baione. Bai. Asbi. Bilbo. Ez, Armi. Bilbo. bai. Asbi. Bidasoa. Bai. Aker. Saski, Baskoni. Aupa. Bai horixe! Oso, no! Izenek ere laguntzen baitute, maskoten izenak ez dira alperri jartzen. Txurdin, txuria eta ordina, Realeko maskota. Armi, Bilbao basketeko Armi, Arma itxurako maskota da. Babazorro Alabez, lotura, ezinbestekoa. Zalei ere Babazorro esaten baitzaie. Aker, 30 urtetik gora, Aker, Saski Baskoniako maskota lanetan. Potxoka, Abiron Baionez taldeko Potxoka itxurako maskota. Eta bukatzeko Asbi, Bidasoako Ontza. Oso ondo, 60 puntu zuentzat. Guk ere, Ilaski,
Bueno, hemen kamaleoitxo bat eta agertzen da, mia, luze eta... Bai, eukitzen gendu, nahi falta. Nahi duzu gure maskota izan? Segun. Bueno. Zeren trukien, Epa, osondo, horrela azten dira negoziazio honak, Garazi Roke momentu zuek isil-isilik, eta iratik eta nagorek eragoiko dute, bietatik nor bidaliko dugu maira. Oitura hau, mantenduko dugu. Berri zer Roke. Apa, Roke. Egurra ba? Bai. Momentuz, puntutxo batzuk bildu ditugu, jarrai ezagun horretan. Roke, hortxe kontzeptuak, denbora. Garrazen hasita, Garazi. Lauki bat, hoge bat, kartzela bat, raiadora autobuse, Bero? lehioa, sarrerie, koetie, Ez? espaziontzize, Ez? Beste marrazki bat dago, Garazi. lauki bat, sakakortzosa, Oso ondo. kortzo bat arateko. Emintzioka, Roke. Jatekoa, jogurre, Ondo? goizetan, esnie, sumoa, zerealak, Bai, Zerealak, oso ondo. oso ondo. aizkolarize, atxurregaz da bilena, lurren azpizen, mehatzarize, ez, mehatzie. Bai, Meategia, oso ondo. Autobus bat, keie, kontaminazioa, ez dakit. garraio bide bat bai. Garazi, metroa. Metroa. Iritsi zara lako Keak ere garraio bidera. despistatu gaitu, apur bat. Baina meategia ez zairen bat ere erraza. Lagun batek Oso ondo, oso estilo. meategia esan dio lagun batek pixa egiteko lekua di. Hala ditzen dio, eta broma. 60 puntu! Teknikoki meategia tira. Nahi baduzu. Talu asko zobeto. Talo asko zabeto. Irantitan agore, bueno, alaitzetan honi bane, zuek erabaki, nor joango den imintzioak eta aritzera. Nagore. Nagore, oso ondo. Elkarri ziria sartzen hemen, Bai. Nagore, zuke aurre egin, Eta irabazi puntu guztiak aldela, beharra badagota. Debora. Hortzak. Hortzaria. Agina. Bai, Aria. irati zer da? Kendu. Kutsilua. Sartu. Paso. Bai, irati asmatu barra dago hau, Hor zauze? Marrazkiekin. Bizikleta. Zer da hori irati? Bitxia, bizakit. Hau bai. Agina. Hortza. Kendu. Moztu. Sartu. Anestesia. Hori bai. Oso ondo. Errezatu. Apaizai. Elisa. Bero, Errezatu. Bero bai. Tokia. Bai. Elisa. Ermita. Ez? Meskita. zorri nagore. Konfesatzeko lekua. Aitorlekua edo. Bai. Bai, zuek konfesatzera eta ja... Ez. Gaur egongo batzea hilazki. Ba, nire asko gustatzen zitzaidan. Bai, Bai, egia esaten zenuen? bai, beti. Jo, apaizarek entzun beharko zituenak. Beti. Ya está, utzita daukata oiturari, bueltatu beharko nintzateke egun ematen. Venga, 20 puntu zuen markagailura. Alaitz eta Donibane, zuetako nor joango den erabakiko duzue zuek. Bai, Alaitzek, ondo? Esan berruen, soinketako irakasea, kaso imintziok atreba, baina kontuz, Aizi aldian ere imintziok egin beharko dirata. Ba, ozen, debora. Arropa, korapiloa jostuna, Bai, jostune. gidatzen, txokea, aurrekoa, paratxokea, volantea, autotxokea. Bai, Oso, ondo.
Hiru behatz. Ez? Pixa. Zakila. Bai, bueno. Espermatozoidea. Bai. Kobazuloa. Bai, doni bane, oso bero. Estalaktitak. Zora, garri, hau. Ze, erakustaldia, Ariketa bukatu ez dalatxe, alaitzek ere ala ospatu esan du. Oso ondo. Ospatzeko falta itzaizun horrela egitea. Alaitz, erakutsiko izut. Hala ere, akats bat egon da. Segatik. Ba, eroritik espermatozoidie ateratzen da. 80 puntu! Etxeko lana. Etxeko lana. Niri gustatu zait, kontrastea nola pasagaren konfesionariotik zakilak margotzera. Ni luzen, 5 segundoko tartean. Hori da bizitza. Ni luze, gure magia. Asmatu inbarzen eta bindu. Oso ondo, bai. Oso ondo. Itz eskutuaren atarian, bueno, aldiek markagailuan, Garazi Roke momentu zabiatzeko ondo, 100 puntu horiek, ia aldeak, mantetze ditugun, guazen, nordu maira. Garazi. Bortxe banaka, iaz mantze ditugun, gorretak ditugun hitzak, denpara. Eso. Gasolindegia. Wow. Dantzie. Fandangoa. Argentina. Tangoa. Oso ondo. Txorize. Arranoa. Baltza. Belea. Bale. Paso. Soldaduek. Gerra. Babesteko. Lubakia. Jantzitze. Uniformea. Antzine. Armadura. Oso ondo. Oso ondo. Paso. Lanbidie. Irakaslea. Probetak. Kimikoa. Bai. Ez. Bai. Kimikalaria. Bai, proba honetan, apur bat, bai. luze jartzen gara gu ere. Kimikoa baino, kimikaria behar bai genuen. Baina, ondo, gasolindegia nola izan da? Eso. Eso. Musikako gasolindegia. Hala du izena, eta ara joaten zarete. Ba, besarka bat eurei, eta zuei, 80 puntu. Bikain! Irati, nagore, konzentratuko gara eta hitz eskutuak asmatuko ditugu. Datozen danak, gainera. Nordu maira? Ni. Hartu leku Irati, mesedez. Baia, atzetik abiatuta, baina ia, puntu horiek. Biltzen ditugun, guazen denpora. Paso. Kanariar, Uartea. bestia, Uoldeak. antzekoa. Oiana. Paso. Mosteko, Guraizeak. zuaitzak, Motozerra. Bai. Oso ondo. Paso. Dantza, Musika. Orion, Gozategi. ikusi, Ikuskizuna. antzekoa, Emanaldia. antzekoa, Ai, jaialdia! Hartu lekuen. Bai, eta aurretik esan dute, trikitizaleak eta irela, gozategi segituan atera da, Jaialdia zen behar genuen hitza, baina motozerrarekin ebake ditugu beste 20 puntu zuentzat. Alaitz, doniman ez egon txanda orain, hitz eskutua asmatzen saiatzeko. Badue, alaitz? Badue. Ibilezari, donimane? Tipi-tapa? Bueno. Jolas apur bat egiten zaben artean. Ikastolan ordutegia kointziditzen dunean, bai. Bai, Ai, ze ondo. Ez duzu lanik egiten alai. Miluzeko entrenamentu zondo datorren. Alaitz, guazen denpora. Asko. Kontinentea. Afrika, Gurea. Europa, Bai, Oso ondo. Arragua. auzoa, oso ondo. Hegaztia. txantxangorria, Zabarra. Belea, Beste. zozoa, Beste. kaioa, Paso. Bihotzera. odola, Maitasuna. maitemindua, Gauza. piropoa, Paso. Baserritarra.
Zorri alaitz. Lastima! Gauza hori bidaltzen du Kupidok, zer da hori Donibane? Gezia. Gezia. Baina, ze poetiko alaitz bihotzera maitasuna. Alaitzek esan du, zuzenean baino, guazen pixka gozatzera eta gozarazera. Polita, Donibanek gogo ez zituen hegazien zerrenda ere apuntatu dugu. Altaiz egun putrea. Lastima, gustoko duzu putrea zuka kasa? Oso gustoko. Ondo. Lagunduta hobeto, alaitz handiagoa edo... Bai. Baina oso ondo, alaitz. Oso Berrogei puntu! Oso ondo! Markagailuak, 180 puntu bildu dituzte. Arratzu musikan, Zarautz Zizurkilen 40, Oiartzun Pasai Donibanen 180 puntu. Balde nabarmenak, baina puntutxu batzuk eskuratuta lasai egoteko. Moduan talde batzuk eta bestiek behar dituzte puntuek. Garazi, zau hasi? Lehenengo taula, badator, denpora. Zornea. Seria. Zornea. Kiskoldea. Irati? Zornea. Pasmoa. Betiko, basaburuan. Orosbakoz. Gonbitoa, oka, arratian. Matxala. Balea, Hondarribian. Maratila. Zornea. Pasmoa. Betiko, basaburuan. Orozbakoz. Gonbitoa, oka, arratian. Matxala. Balea, Hondarribian. Kiskoldea. Alaitz? Zornea. Pasmoa. Betiko, basaburuan. Orozbakoz. Errebotearen garrantzia behin da berriz aipatzen dugu triboren berbetan, eta ez alperrik. Alaitz, sobizkor, 20 puntu! Bigarren taula, prest, Irati, zeu hasi erantzuten. Venga, adi, guazen, denpora. Igela. Sakela. Marrubia, Aretxabaletan. Muskildu. Igela. Sakela. Marrubia, Aretxabaletan. Mailukia. Trebetasuna, Abilezia, Bastanen. Antea. Duela gutxi. Jakandu. Alaitz? Igela. Sakela. Marrubia, Aretxabaletan. Mailukia. Trebetasuna, Abilezia, Bastanen. Antea. Duela gutxi. Arestian. Jateko gogoa galdu Plentzian. Jakandu. Gustora ari da, Alaitz, Aldamenean jarri, xorro, puntuak bildu eta bildu. Beste laurekin 40 puntu orain. Alaitz, Donibane, 3. taula, zegoenetik abiatu. Venga, jolas, dezagun, denpora. Mozkorra, meñakan. Purstila. Mozkorra, meñakan. Maxa. Garazi? Mozkorra, meñakan. Munta. Mozkorra, meñakan. Artakusoa. Irati? Mozkorra, meñakan. Kakoa. Baldarra, Nabarnizen. Purrustila. Mozkorra, meñakan. Kakoa. Baldarra, Nabarnizen. Artakusoa. Alaitz? Mozkorra, meñakan. Kakoa. Baldarra, Nabarnizen. Maxa. Gogorri gurtzi. Txikle egin. Mozkorra, meñakan. Kakoa. Baldarra, Nabarnizen. Maxa. Gogorri gurtzi. Marruskatu. Ez da besterik izan, gaurko triboren berbetan bestek abitu. Eta Alaitzek eta Donibanek errebotea jaso oso ondo 20 puntu zuentzat. Eta markagailuak onela geratu zaizkigu. Garazik eta Rokek 180 puntu. Iratik eta Nagorek 40. Alaitzek eta Donibanek 260. Irati, Nagore, ikasle finak, Zarauzarra bata, Zizurkil goikoa bestea. Bukatu da, bigarren saioa gurean. Lastima. Lastima. Guretzako, aitortuko dizuegu, ez da seinale txarra, pena senditzen baduzu, Seinale gustora aritu zaretela, eta Irati? Bai. Bai? Pozik egindakoarekin? Bai. Falta izan zaigu aukeran diru apurtxo bat edo irabaztea. Bueno, ondo pasatzea zan. Baina aurrerantzean esan baituzue jarraituko duzuela ikasketekin, odontologia ikasi erizaintza, horri irabaziko duzue dirua. Irati Nagore, eskerrik asko. Etortzea. Sorteo.
Ondo, agurtu ditugu, beste bi lehiakide, oda, mi luzen etengabe gertatzen den zerbait. Aurrera egin horretik, joango gara Zarara. Oso ondo. Zarara. Ez erosketak egitera, zazpiki baten bila baizik, bertatik iritsi zaigu. Hala gertatzen da, garberako Zara meintzat, erderaz, ingelesez kasu honetan, zerbaiten bila artikuluak jasotzera doazen bitartean, euskaldunoi esan digute neurrien bilketa bat egiteko. Alegia, ingelesez collect your item dio, eta euskarara itzulita neurrien bilketa. Ez dakit, neurrizka pokoa, apur bat, itzulpen hau. Venga. Zerotik hasiko gara, bigarren fasera selkatu gara. Garazi, Bai, ondo? listo. Prest. Listo? Bai. Listoak zesan nahi du, ja erlaxatu zaretela erabat? Ez, erlaxatu ez, bai. Hau erlaxatzerik, puntuak biltzen, pilatzen jarraitu barra dagota. Rockere erne. Bai. Ahí está. Ba, lehenbizikoa zuretzat Garazi, guazen, denbora. Gehienetan mendien azpian egoten den bidea. Tunela. Boi. Dagoenean bonbon, ez dagoenean. Egon. Egon, oso ondo. Bereziki zorrotza den punta edo muturra. Estena. Zorrotza punta, Edo... alegia, Erpina. Erpina, hori bai. Nafarroako mendia, bi aldiz kantaria. Mendi bada, bitan esan da talde bat ateratzen da. Ez? Ez dakit. Balerdi, segurako taldea. More kolorea simbolotzat hartzen duen mugimendua. Feminismoa. Bai, New Yorkeko arte modernoaren museoa. MoMA. Yes. Indar, kemen eta bizkortasun urrikoa. Apala. Edo, indar gutxikoa, Aula. Aula, hori bai. Gehiegizko kutsadura. Kutsadura beste modu batera? Bai? Soluzioa. Ondo, baina, sei asmatu ditugu, bikan 60 puntu. Eta, feminismoa bihar, gaur, atzo eta beti. Txalo, Beti. Barakaldoko gaztea Biharralako egun nagusia. Aipatuko dugu bihar ere, eta etengabe. Beti. Bai. Alaitz eta doni bane pixka bat aspertuta erreboterik ez dagoelako, definizioetan. Lastima. Orain, alde honare badu. Denak dira zuentzat kasu honetan. Bai? Alaitz, zurekin hasita. Goazen bat, denbora. Sukaldari ezagunaren abizena. Atxa. Ez. Arginano, ez. Ez? Sukaldari ezaguna. Ez da atxa, ez da Arginano, ez da Subijana. Joan hori? Arzak. Beika, urak garbitzeko instalazioa. Araztegia. Oso ondo. Pizza eta ogia egiteko behar duzu. Ore, ez? Joan hori? Ez broma. Pizza egiteko? Pizza? Non? Are. Ez? Non sortzen da pizza? Labea! Karea ekoizteko labe berezia. Ai, ama. Karea, non egiten da? Karobia. Karobian, oso ondo. Eguzkia esnatzen den tokia. Iparra, ekialdea. Hori bai. Esaeraren arabera txapela burua maduzu bizitatuko duzun tokia. Ondua. Ondo, eskutitzen eta kidekoen garraioa. Kodea. Zera laiz. Ez para ararziz, ez dela. Uste dut, altxor txiki bat deskurritu dugula horre. Bai? Kulturitasuna, grazia, dana Ze hemen. ondo, Ondo. Ze koktel polita. Ondo zaude alaitz? Oso. 60 hau pasuek. Ados, orain misioa daukanik. Emon pistek zu kantxuneri. Eroglifikoak. Garazitarroke, zebekin hasi. Danak asmatzeko prest? Ja. Bai, ez da? Venga, lehenengoa, denpora. Oraindik ez du jaso. Bedekapena. Oso ondo. Irakurri behar zegoen B ardiak egiten duen hotxa, B, D, in, eta K, pena. Pena. Esan dugu penaren emotikonoa ez dugula... Ez gehiegi? Gehiegi Zeinak egin erabiltzen. erabiltzen duzuena, galdera polita hau? Musuena. Hola, narpitzue. Maltzurra. Hori ez, bai, musuena, edo bizatzena. Nik hau bai, asko. Bai? Nik Espainiako bandera. Bai, bialdu bat, neuri. Jazta.
Alaitz, eskoin publiku dako. Arrotu egin nahi, barkatu. Bigarren eroglifiko dator, Garasitarrokentzat. Denpara. Zein musikarirekin egin du kolaborazioa? Bizardunakekin. Bizardunakin. Hori sartan, Pekin. Bizar bat erantzunaren zati. Pekin. Bizardun. Bizarduna. Ez. Zer da, bizar? Irakurri? Bizar. Pekin bizarra. Bizar pekina. Bizarra. Bizarra eta Pekin. Bizarra Pekin. Come on, I love, come to. Come to. Hoi modan dau, bizarrap. Bai. Pekin bizarra esan dugu. Egin duzu remix bat. Bizarrapen remix bat. Ia hirugarrena, guazen denpara. Enuen ezagutzen kontatu didazun. Elezarra. Bikain. Wow. Bi ele. Elezarra eta berriagoa, elezarra bikain. Hau bai erroke? Bai. Ondo, Zema puntu? 60. 60 bai horixe! Oso ondo! Oso ondo. Alaitzutan iban ez egin txanta, eroglifikoetan. Bueno, trebatu zarie, eraren baten edo bestera? Milusak ikusten eta ibilizari, Bai, ondo. Ia sortea dauen, badator lehenengoa. Denpara. Aurkitu duzu lapurra? Arrastorik Bai, ez. bikain. Wow. Arraren ikurra, arra eta astorik ez. Arrastorik ez, bikain. Oso ondo, Galderagatik, Alere parre, alai. Horrek ere balio du. Zertik. Astue delekatute dauen, ez izatzen da? Ja, uste dut ez. Ez da. Bueno, gero, animale oso egoskorra omen da, Zerbait sartzen zaionean, akabo, Bueno, ondo bakizueri. Gu bezala xe, alai. Ia, bigarren eroglifikoa. Denpara. Oso ondo aritu da gaur. Nor da? Ez dakit noran ispiluko. Segi. Ez alda Nora, Ez, segi, irakurtzen. Oso ondo aritu da, jolasean, korrika... Erdian za ikusten da. Neska... Ze neska? Zein da, hoi. Ia, irakurri behar genuen. Ez que ez detik Mari, usten marrazki. hanbotoko Mari. Eskurra. Mari Eskur eta Mari Eskurrena. Ane, izpiluan alderantzi zane Pikasa. Ane ilustratzailea. Karo, nik Nora esan dut, pelikulagatik. Ane da. Orduen Mari Eskurrena. Oso ondaritu da gaur, Mari Eskurrena. Pilota zaleak eta? Bai, baino... Soinketan ematen duzu, pilota eskolaren bat edo? Ez, lehenengo eta bigarren mailan ematen dut. Ze ona, Nik piloti pilota ederra da, bai. Venga, guazen, hirugarren eroglifikoa denpara. Non bizi zara orain? Bai. Bizkaian. Vale. Iz eta Kaian. Bizkaian. Portu ederra, Kaia. Zer zan? Ze Kaia? Herri ezakit. Etxan izango zan, zure herri ze? Arkideok? Ez. Vale, vale. Argituko dugu, Oso ondo dena, Ea laitz. Primeran. Toni bane batez ere, Ikain, 60 puntu zuentzat, zono. Ia ba, esaldi biurriak orain. Bai, presa gaude? Bai. Garazitarroke. Guazen ba, lehenbizikoa barkatu badator. Denbora. Sarean, Ez? hasieran, Mende hasieran. mende hasieran, mundu osoan, mende hasieran, Ezaguna. ezaguna, Ez. mende hasieran, sortu zen, Mundu osoan. Sortu gaur zen, egun- eta bere mundu bidez, osoan, eta eta bere mundu bidez, osoan. eta Mundu. ez, bere Eta- bide, ez, Ezaguna. ezaguna, Zarearen bidez. Zarearen bidez. bai, beste Aukera hitzekin ere ezberdinak. probatu. Bai, Hori da. Ira, bokalekin ere probatu, ados? Laguntzeko hau eta. Ia, demora. Matematika. Bai? Edertasunerako trikimailuak zein sukalderako errezetak ikasi daitezke hemen. Ikasi? Ditzakezu hemen. Hori bai! Bazuek. Bikain. Oso ona, Oso ona. Zerbait gehiago ere beharko genuke dena den, Aguzia argitzeko. Ea hurrengo saldiak zerbait argitzen duen. Demora.
ikustaldi. Ez. Ordainsari, bideo ikustaldi. Bakoitzak. Ordainsari bat. Ordainsari bat. Zer? Du. Eta badira horti bizi direnak. Badira horti bizi direnak. Bai. Hau ba? Bai. Oso, ondo. Ze, pozik ez da? Vale, ez dugu atrapo niño. Ez? Hortxe. Bai, hortxe. Hortxe gabiltz. Pista bat. Guk badakigu. Ea beste pista bat orain, bokalekin, denbora. Bertako bideoak iragarkirik gabe ikusi nahi badituzu, ordaindu egin beharko duzu. Zer da, hau? Iru! Arrasto osorik eta 80 puntu zuen markagailura. Matematika. Edertasunerako trikimailuak, zein sukalderako erreztetak ikasi ditzakezu hemen. Bideo ikustaldi bakoitzak ordainsari bat du, eta badira hortik bizi direnak, bertako bideoak iragarkirik gabe ikusi nahi badituzu ordaindu egin beharko duzu. Zeri buruz ari gara? YouTube. YouTuberi buruz, ikus dezagun. Oski! Komodina, hau pasuet. Berto! Kain! Ikustazuia, edertasunerako trikimailuak edo. Baina horrein beste izen aldi ez dakit TikTok, ez dakit. Sukalderako bideoak, gauza batzutarako. Baina ikuste dituzue? Bai, klaserako bideoak eta ikaslientzat. Bai, ondo. Oso ondo. Bizarrap Agertzena. dirutza egiten, oso ondo. horixe. Vale. Alaitz eta Donibane, zuek ere ikasleentzat. Ikasle youtuberik baduzue? Dakidala ez. Ez. Zuek bazarete? Youtuber? Ez. Momentuz. Momentu. Bai da. Bueno, esaldi bihurria bukauta gero, akaso bai? Kaso. Ia, zer dion lehenbizikoak? Demora. Gosaritan Badez, gehiengoak, eguneko, edozein. momentutan, jaten, hartu dezakezu, hartu badezakezu ere, gehiengoa gosaritan jaten du. Gosaritan jaten du, gehiengoa. Hori bai. Oso ondo. Kain. Lehenengo zailena da, Gerametik gora. Ondo. Mendik aurrerakoak. Bokalak, bai? Demora. Zerga, Zuriegia da. Zuriegia. Edo beltzegia. Baino gehiago gustatzen zaigu. Urre kolorekoa. Ez da u. Arre koloreko hori bai. Eta bitartean, hori zait. Bai. Edaten egon nahi. Ondo, Uste nuen ari zinela lehiaki begira eta lerdea erori zaizula. Ze ondo ari diren, ez da? Izan leike hori be. Ondo. Matematitzetik egongo da. Ai. Ondo. Ondo? Bai, makinetan hauelez. Ondo? Ondo. Vale. Ondo, ez da? Txalo bero bat orduan, ez Txalo beroak eskatzeko edo zer, Dena baliatzen dugu, hori da. Urrengo saldia, demora. Eroriko, arabera, aldera, legearen, arabera, beti, igurtzitako, gurinez igurtzitako, aldera, eroriko da beti. Oso ondo. Arrasto nekin, venga, argitasuna badator, tunelera. Murfi ere etorri data laguntzera. Ondo. Baina puntuak irabaztea komeni, beste saldi bat orduan, bai? Demora. Mermeladarekin. Euskaraz? Marmeladarekin, hori bai? Aukerak. Aua. Marmeladarekin, aua. Aguakatearekin, zein laranja. Zein? Jandez, daiteke. Zein? Zein Olioarekin. Ai. Iru. 90. Beste keinu bat ikasi dugu, hauek egite dute horrela. Baraka, ikasi, Talo bere bat hori? Hori da. Venga. Oso ondo irakasita, Zalatzari, Alaitz eta Donibane, eguneko edozein momentutan hartu badezakezu ere gosaritan jaten du gehiengoak, zuriegia edo beltzegia baino gehiago gustatzen zaigu arre kolorekoa, Murphyren legearen arabera, gurinez igurtzitako aldera eroriko da beti. Zer da? Tostada. Tostada, ikus dezagun. Oso ondo! Horagarri! Erto! Eta ara nola dauden kontuak, tostadaren bialdeak berdinduta erabat, Garazik eta Rokek 210 puntuta komodina, Alaitzek eta Donibanek, beste egin beste! Ba, emozio gehiago ezin deskatu, sokatirera goaz. Alaitz eta Doniban ez zeuek hasi erantzuten, iritsi barri, berdinketa egonda zeuek izango duzue.
Azteko hori. Ez galdu denpora askorik, aldala? Eta guazen denpora. Zein da Iban Urizar musikariaren izen artistikoa? Paso. Amorante, inuitek gorputzeko zein atalekin ematen duten musu? Sudurrarekin. Bai. Garazi Roke denpora. Non dago Yenisei ibaia? Josuz, Kanadan? Siberian, Errusian. Zein edukiontzitara bota behar da sardina lata bat? Horira. Osondo. Ondo, aldela ikusi, denbora gehi galdu gabe. Alaiz, doni banez zuen txanda. Denpora, ze arlo saritzen da Toni sarietan? Musika. Antzerkia musikalak, zein aldetatik hartzen dira biribilguneak Portugalen? Eskubitik. Bai? Garazi Roke denpora, Gipuzkoako zein herritan dago Dinamoa sormengunea? Paso. Azpeitian, zenbat hilabete irauten ditu urte sabatikoak? 12. Bai? Eta besteak ere bai. Trampatxoak ere badaudelako tartean. Erne, Alaiz, doni bane, gozen. Denpora, zein urtetan hasi zen Vietnamgo gerra? Komodina. 55ean, 1955ean. Gerran jarraitu horretik, hobe. Denbora geratu, soka norabidez aldatu, Garazi Roke aurre hartuta, ia ba, eutxi puntuei. Bikote denpora, zein hilabetetan ospatzen dute Ferragosto Italian? Abuztuan. Bai. Alaiz Toni Bane denpora, zein da Afrikako laku gestarik handiena? Victoria. Bai. Garazi Roke denpora, zein euskal taldek egin zuen Queenen omenez disko bat 80ko hamarkadan? Egan. Eganek, bikain. Alaiz Toni Bane denpora, nongo presidentea da Daniel Ortega? Panama. Nicaragua, ze kirol praktikatzen du Unai Lekerikabe askoak? Erremontea. Zesta punta, zein zientzia lantzen du Amaia Lujanbio Nafar ikertzaileak? Biologia. Bikain. Soinketa irakasea, serre, Erremontea eta zesta punta! Hori ere odazan. Opa, leke, esarka handi bat. Garazi, Roke, aurre hartuta nabarmen, komodin ere badaukazue. Bikote denpora, noiz uretaratu zen lehen aldiz Nao Victoria? Emilie bosten da 19. Bikain. Alaiz Toni Bane, denpora, Aiako zein plazetan egiten da erromeria igandero? Esterrazun. Bikain. Garazi Roke denpora, zein da Zerdita film luzearen zuzendaria? Komodina. Carlota Pereda. Minutu erdia, besterik ez da falta. 30 segundo, 40 puntuko aldea. Ez dago ezer erabakita, Serio beraz, Alaiz, Toni Bane, animo. Denpora, zenbat da bost bider sei ken sei? 24. Bikain. Garazi Roke denpora, Europako zein hiritan agindu zuen komunak 60 egunez? Parisen. Bikain. Alaiz Toni Bane guazen denpora, zein kolore aterako zaizu urdina eta euria nahastuta? Berdea. Bai. Garazi Roke denpora, Amerikako estatu batuetako zein estatutan dago Pearl Harbor? Hawaien. Bikain. Sokatira, Bizia. Atxeden hartzeko tarterik ez, hause, ematen ari nahi zen dau. Aprobetxatu beraz, 14 segundo. Ariketa bukatzeko, Alaiz, Toni Bane, animo. Denpora, zein da sare sozialetan atua nasa gomendio ematen duen pertsonaiaren izena? Eneko utx. Bai. Zoragarri. Ondo erantzundak. Sokatirako. Zei azki. Udurita zora okazu. Txalo bero bat, igual. Adira. 8 segundo. Geratzen zaizkigu? Nik egingo nuke, eneko utxek... Eneko utxek, bitu, hau da. Bai? Bai. Venga, ba. Venga, eneko utxek irakurrita azken 8 segundu. Garazi Roke? Garazi Roke. Hau, Bai, urrengue. Ados. Bai, gu jarraian gu ez. denbora. No zotu zituen lore jokoa 19. mendekin. Anda badi. Bai, zuzenako! Ondo. Venga, ba, beste galdera bat egizuez. Venga, azkena. Alaiz, Toni Bane. Bueno, Venga, bai, venga. Bota. denbora. Ze ondo pasa dugu zokatira, dago denbora. Txalo bero ba, venga. Bai, zeia 3 segundurekin. Ez den ezer aldatuko.
Oso polita gaurkoa, Oso ondo. Galazi Roke 229 puntu. Alaitz, Donibane, 180 bat. Alaitz Donibane, estrainaldi eder egin dugun. Oso ondo, ibilizari, Bai. Gustora, bai. Ondo, eta gainera hau izaten da zailena, etorri, alkarrezagutu, bai hemen ja laguntzuk egiten garanin, asko zerosu hau danok. Legia, jarraituko dugu barre egiten, eta Alaitz? Urrengo bilazen! Apa, egote! Galazi eta Roke! Roke eta Galazi. 3 saiotik, 3 final, tokatuta. Ondo, Eta 3garrenak badakizu ezea egintzen duen, ezta? Ia, gaurkoan. Zakua gaur tokatuko da. Kaso, momentuz diru faltan, ez zabiltzate, 239 punturekin finalera sailkatu, aurrez irabazitako guztiek egituta, 947 euro badituzu irabazita. Dago gaizki, Ez. 3garrengoan eta gaur akaso izango da zakua, jokoan ditugu, 17.995 euro. 18, ukitzen, 18.000 euroiek. Ukitzen, Garazi Roke, historialariak. Historia irakasleak. Historialariak baino, historia irakasleak. Esan dugu, Gernikako Zeberaltu ikastolan zabiltzatela irakasle. Animalia zale? Bai, Bueno. Etxeko animal izena bentzen bai, pero hortik aratau. Historialari izan da armarri zale? Fijatzen zarete? Bai. Roke igual gehiago, ni... Baia sortea dauen, zakuaren bilagoaz, eta gaurko eremuak 3 hauek. Basurdea, balea eta otsoa. Jarraian, adi, herri ezberdinak aipatuko dizkizuet. Hauetako armarrietan, basurdea, balea edo otsoa. Agertzen den, asmatu beharko duzue, dakizuen moduan, denpora baten barruan egin beharko dugu ariketa, 1 segunduko denpora izango dugu, denpora agurtu bitartean nahi bestaldak eta egiteko aukera bebai. Basorte hon, Garazi eta Roke, eta denpora. Lehenengo herria, Zarautz. Balea, ez da edo. Logikaz, igual, kostaldeko horrez izanik. Bai, baina otzuak be... Bueno, bai. Baina emon balea. Balea erdian. Hori eta, fijo direla. Endaian. Endaian, takit, basurdie. Ez, basurdie. Edo balea, igual, ipengonek edo bai. Ez tekot duen endaiako armarriz ezen dan. No, balea. Oste, venga, balea. Doneste ben. Otsoa. Otsoa? Takit. Ez que estatoz... Indi bestatozte burura, eta basurdea. Otsoa. Otsoa, venga, bai, hemen. Denpori dugu, Usurbil. Ideari bez. Usurbil zer da? Esteko kostarik. Iribildu eda. Zuzera esatiarra. Iribildu eda, usurbil edo ez. Otsoa ipiniko dugu, bai. Ideari bestekot. Otsoa. Santurtzi. Santurtzin. Jo, eske Bizkaian otsoa askok dekie. Eta balea. Santurtzin, jo, a ber, logik ez kostako izeni balie, baina... Bai. Eman balie, venga. Bai, zuk uste? Ez nagoa persigur, Ondarru balea. Ondarru balie, bai. Eta lasarte horia. Otsoa. Bueno, otsoari, aldatuko gu baten bat. Aldatuko gu Santurtzi basurdera, edo Usurbil basurdera, ez dakit. Donestebe basurdera. Aldatuko dugu, azkar? Bai, Donestebe basurdera. Donestebe aldatu eta basurdera. Mugituko dugu. 5 segundu. Aldatuta. Bortxe. Denpora. Amaitu zaigu. Ariketa egiteko denpora hori. Estemos? Bueno, ez dugu ezagutzen gehienak. Ke ba. Zentzu ere erabilita, batzuk kostakoak. Baina igual hor trampi egon lehik. Lotura izan dezakete, herrialde batzutan, bat beste baino gehiago. Ia nola geratu den? Kontua. Lasarte horia. Otsoa? Zuzena da? Batez, 2 otso beltz agertzen baitira, Gipuzkoako herri honetako armarrian. Zarautzen, balea, esan diazue, nahiko ziur. Guzti ziurrez. Balea, zuzena da Zarautzen? Endaian? Ondo, baleak ondo kokatuta, Gipuzkoar kostaldeko herri honen armarrian, Zarautzen alegia, balea ageri da. Balea lehoi batekin eta dorre batekin batera. Endaian berriz, ere armarrian, balea ikus daiteke.
azken segunduetan aldatu duzue Doneste belekuz, da basurdea jarri diegu armarrian zuzena da? Bai, trukakia. Basurdea, goitz baten azpian ikus daiteke, goiko aldean 8 puntako izarra ere bai, Donestebeko armarria horixe. Santurtzi, ondarroa eta usurbil. Santurtzi gaztekot. Otzora. Ez que hor, Bilbon behotzuak da. Ja. Erabiliko dugu? Bai, bila barza, igual befundadora. Trukakia erabiliko dugu? Ben, aldatuko gu, otzora. Venga, Santurtzi otzora aldatuko dugu. Santurtzi. Erabili egingo dugu eta Santurtzi lekuz aldatu, etorri, eta 8an jarriko dugu. Bueno, baina besti, ez da guztiko. Ba, mugitu dugu Santurtzi, eta hortxe geratu da, balean, ondarroa. Zuzena da? Osondo? Armarrian balea nola arrantzatzen duten ageri da zuzen. Ondarruko armarrian. Bi herri, 17.985 euro miluzteko zakuan. Garazi Roke hurbiltzen ari gara gauero. Santurtzi aldatu dugu trukaki erabilita. Roke zein izan da azalpena? Ez dakit, intuizioa. Ez dakit ondo edo. Aldaketa zuzena izan da, 8a Santurtzi? Bai. Oso ona ere aldaketa. 2 8 agertzen dira Santurtziko armarrian, eta bildotx bana daramate ahoan. Usurbil. Gipuzkoan. Zer? Idearik. Garazi, Roke? Bisotza lan, pu, baina hortik arata. Basurdea izango da igual, ez dakit. Zalantza basurdea eta 8aren artean. Bai. Balerik ez diegu jarriko, usurbili. Batera, askotan esaten dugulako, eunda zenbat, 2. programa? Eunda 2. gaur? Eunda 2. programa. Milusten, eta inoiz ez dugu izan, hain. Zaku beterik. 17.985 euro ditugu zakuan. Garazi, Roke, ikaragarri izango litzateke zaku hau banatzi, eta batera gaude. Usurbilgo armarrian 8a agertzen da? Basurdea! Lastima! Ez dugu zakurik irabazi gaurkoan ere, baina Garazi Roke jarraituko dugu, 8en eta basurden pare. Zakuaren 1957 euro dagoeneko irabaziak. Mundial bikote behon daizuela, Zeleiakide bikainak ditugun batera barbe, ia banatzen duen, eta zuek ikusi bestalde horretan, Eskatu digute horrela egiteko, barakakoek, horrela.